Bueno, Garibel jaurgi saria jasotzerakoan gauza batzuk burura etortzen zizkit. Lehen da bizikoa eskarrak ematea MZTate batzordeari Manerik izena proposatzeagatik. Eta baita ere, ba, bueno, azken urte hauetan nik Euskal alde lan egiteagatik lagundu zizkidaten erakundeak. Eta hor aipatuko nituzke Elhuyar, Urtzei eta noski baita ere Zeite erakundea bertan lan egiten dudalako. Bigarrena, Gabriel Jauregi jauna bidegile izan zen bere garaian, berak idatzitako biliburuak fisia eta kimia gerra aurretik erakutsi ziguten zer egin beharko genituzke datozen urteetan eta esango nuke hamarkadetan. Eta hirugarren puntua, Gabriel Jauregi jarraituz, guk ere bidegile izan beharko genuke euskararen arloan. MZTate kongresuan, hasi ginenean kongresua antolatzen duela ja urte batzuk, gure asmoa zen euskaraz aurkeztea lanak materialen eta zientziaren eta teknologian inguruan. Ez zitzaidan burutik pasa, posible zala baita ere garai hartan, hori lotzea euskararen erabilpena lan munduan, euskara terminologia garatzea eta bar eta bar. Eta ikusten dugu gero eta zabalagoa gertatzen ari zaigula kongreso bera. Horrekin zer esan nahi dugu, euskararen bideak oso zabala direla, une honetan aukera asko daude, badaude autopista batzuk eta hori Euskaltzaindiaren eta beste goi mailako erakundeen eskutan egongo direla, baina baita ere badauzkagu bide txikiak, eta bide txikiak guri denoi dagozkigu jorratzea. Hau da, euskara zabaldu behar dugu baita ere lan mundura, eta ez bakarrik materialen ingurua, baizik eta arlo guztietan. Eta nik uste dut hortarako MZTate kongresua oso egokia da, bai erakunde unibertsitarioak alde batetik, hau da, unibertsitateak, zentro teknologikoak, ikerketa erakundeak, eta baita ere lan mundua, enpresak dena batera lan egiteko hizkuntzaren alde.